Bueno, egun non berriz, kontua da, nahi egokitu zaitela, pizka bat sarrera egitea, ez? Gero, nire ondoren datuzonak, ez dakit, hoeto, bai, zehatzago behintzat, Inekik esan duena, arazoak izan dira, arazoak izaten jarraitzen da, eta jarraituko dugu pentsatzekoa da, ez da? Nik hemen aurkeztu nahi duana da, orain bai Eusko Jaurlaritza eta bai 3 foru aldundiko teknikari mailan behintzat egiten ari garen edo lan bat izango da. Eta ez da besterik, hori, hemen sarraski jaleak edo ditugun 3 hegazti espezie hauen kudeak eta planari gera lantzen. Bai? Laugarren bat ere badago, batzutan onaino iristen dena, zai beltza, baina hori noizik behin azaltzen da eta oraingoz behintzat ez da kontuan hartzen. Pasatzeko ez da gizegin behar baina. Bera eman, eta nahi zen zuen laserra honekin. Laserra nahi zen zuen honekin. Bera. Bueno, ondan bai. Kontua da, 3 espezie eta 3entzako plan bakar bat egiten ari gerela. 3 espezie hauek oso egoera desberdina dute. Hemen arazoak ematen dituena badakigu, saiarrea, ekutrea da. Besteak, gehienok ezagutuko dituzu igual, baina ez dira bat ere ezagunak eta berez ez dute arazorik behintzat oraingoz eta ez da espero ere sortzeik. Baina, hemen ikusten den bezala, kontua da, Europako hegaztien arteztarauan 3 daudela lehendabiziko eranskinean. Hau da, Europa mailan babes maila, lokorra, berdina da, 3 daude babestuak. Orduan batzutan esaten dena, populazioak eta gutxitu egin behar dira eta lehendabiziko hausekin topatzen dugu. Eta da, legez, babestua hola, saiarra ere bai. Hori alde batetik, baina, gero bai estatuko eta bai hemen elkarte autonomoko legean, noski, babes maila desberdina da. Babes maila desberdina da, eta kontu desberdinak hartu beharko dira. Dena dela, pentsatu, gero azalduko dugu gehiago, baina 3 espezie zehatik, saiatuko era behintzet agertzen edo azaltzen, zergaitik egiten dian 3ek batera. Histori pixka bat eginez, gero datu batzuk emango baitu ere, nola bait, hemen behi eroen komeri guzti hori nahiko ahaztuta daukagu, baina gertatu zen alako hildako batzuk ere izan zian, Ingalaterran eta Europa mailan, horrek eragin zuen nolabait osasun, veterinarioak esango digun bezala, osasun lege hori, lege edo osasun lege batzuk behintzat aldatzea. Eta batez ere, hildako, gure kasurako behintzat, hildako, bertako hori, hazienda edo ganaduaren hilotzak bildu beharra eta nolabait, intzineratu egiten zian. Orduan, horrek ekarri du urte batzutan, janari gutxitzea espezie hauentzako. Eta horregaitik, pixkat, aizken urte hauetan sortu diren kontu xelebre horiek. Orduan, lehen esan bezala, 3 daude, babestuak, eta orduan administrazioaren egin beharra da nolabait populazio horiek mantentzea, bere etorkizuna bermatzea. Eta etorkizuna bermatzeko horien baldintza horien artean, bat da, hemen azpimarratu duen bezala, janari eskaintza egokia eskaintzea. Orduan, guain arte esan duguna, plan bakarra zergaitik, naiz eta 3 espezie izan, gauza asko
bateratzen dituztelako edo egoera, azkenean neurriak hartzen direnean baterentzako egiten dena bestentzako ere balio duelako. Zergatik, janari antzeko, hilotzetik edo hildako janarietik bizidia hirurak, kabiak egiterakoan ere arkaitzak, arkaitzetako zuloak edo zerriztuak edo apalak erabiltzen dituzte eta bizimodu antzekoa dute. Gertatzen dena hori, saizurien kasuan, oain saizuririk ez duzu ikusiko. Migratzaileak dira, Saharatik beherako lurretan da biltza orain negu partean, udaberrian berriro etorriko dira. Beste biak bertan daude, saiarrea da ikusten dena Euskal Herrian batez ere, gero ikusteko du, Nafarro aldean, kabi batzu badaude, uatzarenak baita ere. Orduan, aizkeneko hamarkada honetan, batez ere 2000-garren, 2000 batean izan zen Europako lehendabiziko agindua, ganadua biltzekoa. Orduan, hor aizkeneko hamarrutetan izan da olako janari eskazia eta hori nabaritu eginda. Zergatik, aizkeneko hamarkadatan, batez ere 60-garren, 70-garren hamarkadatik onuntza, edo aizkeneko 30-40 urte horietan, espezie hauek ugaritu egin dira, ugaritu egin ziren, populazioak handitu egin ziren, eta handitu ziren, gainera, leku batzutan, Iberiar Peninsula osoan, batez ere, eta Saiarren kasuan, izugarri, asko handitu ziren. Orduan, janaria gutxitu zitzaienean, portaerak ere, egia da, aldatu egin dira. Eta batez ere, lehen ikusten ez ziren lekuetan azaltzen ari dira orain. Orduan, portaera aldaketa horrek kezka batzuk ekarri ditu jendearen artean, eta batez ere, gero ikusti dugun bezala, galauzale hartzaien artean. Ondorio hien, janari falta ondorio horren, nolabait hori konpontzeko, azkenean batetik administrazioan janaria bermatu behar diegu eta bestetik esaten nahi zizkigu ez ganadua menditik kendu egin behar da, ez dago usterik arrisku bat delako gure osasunerako. Hori aldatzen junda, azkeneko urtetan lehen da bizi onartu ziren hilostegiak edo hori leku jakin batzuetan, eremu jakin batzuetara eramatea, hor kontrolatuta olako hilotzak izatea, eta aizkenekoa, orain dela, ikusten duzu, 2011ko dekretuak ja aukera ematen digu berriro ere kontrolpean, baina ganadua hildako abereak mendian edo usteko aukera ematen digu. Hori da, orain, bilakatzen ari dena. Orduan, leku batzutan atera dute, oain eskeneko egunetako notizia da baita ere, Nafarroan oain foru dekretu bat preparatzen ari dira, izendatu egin behar dira, zein izango dira hilotzoiek usteko lekuak. Orduan, baldintza batzukin, eta baldintza horien artean pentsatu nahiko zorrotzak izango direla, eta ala behar gainera ere, kontrol gehiago eskatuko du. Orduan, bai, ganadu hori usteko abeltzain bakoitzak eskatu egin beharko du, eskaera bat egin beharko du, onartu egin beharko zaio, osasun neurri guztiak eraman beharko ditu legeak agintzen duen bezala, eta horrelako baldintza batzu jarriko dira. Orduan, lehen esan duguna, bi aukera daude, ganadu horri, espezie hauei, janaria, emateko bat, izango diake, hilostegiak edo erderaz muladar, bezala ezagutzen dienak, horik hemen, elkarte autonomoan, bi badauzkagu, bat Bizkaian bestea Araban, eta beste guztietan orain proposatzen ari dena, da gutxi gora bera lehen gora bueltatzea, hau da, beti ganadu estensiboa behar du, nolabait garanjak edo ganaderitza intensiboa egiten dutenak ez dira, abeltzaintza intensibokoak ez dira osartzen, baina estensibokoak izendatu behar dira zein lekutan utzi daitezken
ganadu horiek sarraski jaleak jateko moduan. Orduan, hemen duzuen mapa honetan, gutxi gora bera, Natura 2000 sarearen azalera berdina du, eta hauek dira oraingoz proposatzen ari direnak komunitatea autonomo mailan, nolabait janari hori usteko edo aberen hilotzak mendian edo kanpoan usteko baimenduko direnak, eta hori ere plangintzan barruan sartuko litzake. Nafarroak egin duena edo proposatzen duena adibidez da Nafarro guztia. Iruña eta Iruñatik aireportuak duen eragina duen olako ifarraldeako zerrenda bat kanpo utziz beste guztia. Egoera oso desberdinak dira, ezin dugu konparatu hori, hiri handi batzuetan, Nafarro kasu, hiri handi batzuetan jendea edo biztanleria bizi den leku konkretu batzutan eta beste guztia nahiko libre dagoen lurralde bat, gure lurralde hauekin Arabak antz pixkat izango luke, baina Gipuzkoan eta Bizkaian beste egoera bat ematen da. Eta orduan horregatik hemen proposatzen dena da, gutxi gora bera, Natura 2000 sarean oinarritu, nolabait, espezie hauen janari lekuak bezala. Eta horrela deitzen dira gaina sarraski jaleen elikadurarako babes eremuak. Horiek dira proposatzen ari direnak. Orduan, arazoa hemen hasten zaigu. Zer gertatu da azken urteetan, dauzkagun datuegatik ikusiten duzu hor, bai elkarte autonomoan eta bai Nafarroan batez ere, azkeneko, zenbat dira, 20 urteetan, ze aldaketak izan dituzten populazio hauek. Gertatzen dena da hori, hau ez da inguru isolatu bat, baizik inguruko populazioen gogorakadak hemen ere eragina izan du. Eta Saiarriaren kasuan batez ere, guztan duzu, iguera latza izugarria izan dela. Lehen, oain dela 30 urte, Gipuzkoan, Bizkaian, ia erabat desagertuta zegoen, orain dira populazio, ez dut esango izugarriak direnik, baino ez dauka zer ikusirik, orain dela 20 urte zeuden populazioekin. Zaizuriaren kasuan, hemen, elkarte autonomoan behintzat, gertatu dena da, hor gorakada pixka bat ikusten da, gorakada hori askotan ez da erreala, baizik ezagutze ziren bikoteak ezagutzen joan dira ezkeneko urteetan, eta gutxi gora bera mantentzen da. Nafarroan ikusten duzu gorakada pixka bat, baina gorakada hori ere ez da lineala, baizik 80 eta 2010 urteen arte hortan, gorago egon zen, 150 bikotera iritsi zen Nafarroa, eta orain berriz ere beheraka doa. Zaizuria, esan behar da, Iberiar Peninsula mailan beheraka doan espezie bat dela. Hemen ditugun populazio txikia, lurralde ere txikia da, bere horretan mantentzen behintzat ari dira. Eta ugatzaren kasuan berriz, ugatza ere sartzen dugu, bikoterik ez daukagu oraingoz behintzat ez daukagu elkarte autonomoan, Nafarroan ikusten duzu, eta gainera gorakada bat somatu da bai Nafarroan, eta hemen daukaguna da, gure mendietan, batez ere, Aralarraldean, nolabait beti, moain dela 15-20 urtetik ona, beti hor dabiltza, 1, 2, 3, 6 ere kontatu dira urte batzuetan. Gertatzen ari zaiguna, beste kontu bada hori, baina, Pirineo mailan dagoen populazioa handitu da, hasi da nolabait, baina ez da nahi edo uste bezala zabaltzen ari. Bai, hemen azaltzen dienak askotan gazteak izaten dira, nolabait lurralde berrien bila, beti hor daude, horregaitik sartzen ditugu baita ere plangintzan, baina oraindik ez dira sendatu behintzat. Hor, urbasa handia hortan saio batzuk eta egin zituzten, baina ez da, oraindik ez da horrelakorik gertatu. Bai, gertatzen dena da, gure lurralde hau da, azkenean, Pirineoko populazio horren mugatako bat, mendebaldeko muga.
Eta hemendik asmoa edo nahia edo pixka bat da hori, mendebaldea Kantauri mendietara eta Kantauri mendietara zabaltzea. Eta hemen dago kakoa pixka bat, zer behar dugu, hauek jan egiten dute, eta putrea bak ez dute, baina azten dienean gainean, asko jaten dutela. Asko jate horrek ez du esan nahi egunero hainbeste janari behar dutenik. Ezkenean, putre baten edo saiarre baten buruan edo gorputzean jartzen baseate, hemen ontsuekin kontatu dutena bezala antzeko zerbait ematen da. Eta da, sekula ez dakitela noiz izango duten jatekoa. Eta gaur baldin badute ez dakitela hurrengoa noiz izango duten. Beti oso aleatorioa da. Behi bat, behor bat, ardi bat hiltzen da, egun batean, hemen, handik beste egun batean, beste leku batean hilko da. Populazio handiak ditugu ja. Guk hemen aipatu ditugu bakarrik, bertan dauden populazioak. Hori, olako espeziak beste guztia bezala ez duten mugarik ezagutzen. Guk kontatzen ditugu gure lurraldean edo administrazioa dugun lurralde hortan bakarrik, baina inguruan ere beste batzu daude. Nafarroako azaldu dira hemen, Burgosekuak edo Errioxakoak ez dira azaldu, baina hauek kilometro asko egin ditzakete, janari bila. Baina kalkuluen arabera, gutxi arabera, egunen batez bestekua, saiarrearen beharrak 500 gramo inguru hortan ibiltzen dira, kilo erdia gutxi gara bera. Horregatik, hemengo populazioaren janari beharren kalkulua da nolabait 1.500 kilo eguneko. Hau da, 500 tonelada urteko. Pentsa, Nafarroan dagoen populazioekin, han ere ibiltzen dira 1.500-2.000 tonelada urteko beharrekin. Orduan, oain, prensak ere hortan laguntzen du eta denok entzungo zenuten, putreak erabat aldatu direla eta orduan ganadu biziari ere erasotzen diola eta hiltzen dituztela. Hainbeste nire igualez bai gertatu dena, eta hori ala da, galdu dutela lehengo errezelo hori. Oain gehiago arrimatzen dira, eta adibidez, edo askotan gertatzen dena, erditzen ari denean, edo zein ganadu, bai ardia edo bai behia, inguratu egiten dira. Eta inguratu egiten dira, eta inguratu asko gainera, eta zerbaiten kalteen bat, edo zerbaiten arazoen bat baldin badu animali horrek, batez ere, hori, erditze eta horrelakoetan gertatzen dira zeak, hauek ez daukate ingo, saiatzen dira behintzat, alduten janaria lortzen. Orduan, baina, pentsatu ezagun hori, eta zifra hori, 500 tonelada horiek gure mendietan babiltzen ganaduekin, utzi ditzagun beste alde batera bertan berez bizidienak, orainak eta orkazak eta horrelakoak, zenbat dira eta nola ze bilakaera izan duten aizkeneko urteetan. Hemen daude gainera lan hau egin zutenak eta ikusi dena da nolabait ze bilakaera izan duen, edo aztertu zen ze bilakaera izan duen ganaduak. Eta ikusten dena da aizkeneko 15 urtetan gehien bat, argiak ezik, goraka egin duela. Eta honek, kalkulatuz, pentsatuz, ganadu estensiboa dela beti urtero galera batzuk, euneko bata, euneko bia, hortik gora batzutan, izaten duela, gutxua bera, jotzen da, janari eskaintza, elkarte autonomoko mendietan, ganadu estensiboarena, 2.000 toneladakoa dela. Lehen esan dugu, 500 zirela beharrak, 2.000 izango litzake eskaintza kontuz. Beti egea, bertan bizidienakin, baina bertan bizidienak aldamenean, baralarrea juten baseatea adibidez, mailuetan populazioa edo kolonia handi badago, baina Nafarroa da, guk ez du kontatzen. Ezkenean, beharrak 500 baino handiagokoak izan ditezkeela. Hiru espezie hau ez gain, badaude beste espezie batzuk baita ere,
hilotzak aprobetxatzen dituztenak. Baina, pixka bat da, hori, argitzeko, orain behintzat eta hemendik aurrera eta hori onartzen denetik ja ganadua libre, ez lehen bezala erretiatu arazi hori, muga hori kentzen bada janari arazorik orokorrean, ez lukeela egon behar. Eta lan honetan bertan, eta horregatik, bizka bat baita ere ikusteko gauza bat da, ez da bakarrik, elkarte autonomoa ez da oso handia, baina, bueno, eskualde desberdinak daude, eta hemen azaltzen dena, ikusten duzuen bezala, da eskualdeka, bizka bat, desberdinak izan direla baita ere evoluzio horiek. Ez dela bakarrik esatea, orokorrean ze gertatzen da, baizik lekuz ze gertatzen den ere, importantia dela ikustea. Hemen dituzue behien kasuan eta ardien kasuan, leku desberdinetan populazio desberdina daude eta bilakaera desberdinak dira. Orduan, hor gaude, nik uste aurki aterako dela baita ere plangintza hori, lehen esan dugun bezala, lehendabiziko gauza, populazio gaupena administrazioak beste remedio hori gabe bermatu beharra dauka. Noski, kudeak eta hori abeltzaintzaren bilakaerakin, abeltzaintzaren etorkizunekin uztartu beharra dago. Bata bestetik bizi da, lehen esaten da, edurrila ontsuaren zat, berdin, abeltzaintza nahi badugu, espezie hauek iraunaraztea, abeltzaintza ere zaindu beharko dugu. Biak elkarrekin diku aztelako. Eta beste kontu bat da, orain, ezkenean negozio bada eta gauza guzti bezala, eta krisi egoera hortan, ez dakit, baina kontua da, ganadua erretiratzea eta desegitea gastu handia dela. Eta hori, ganadu zaleentzat ere gastu bat dela. Orduan, lehengora bueltatzen bagera neurri handi batean behintzat, hortik ere, merkeago eta gainera egokiko soluzio hori izango litzekela. Eta, aizkeroko kontua da, hori, aztu geraia, 10 urte pasatu dira, aizkeneko behi eroak eta Borbineko arazo horiek izan zirela, baina edozein momentutan bueltatu daiteken arazo bat da. Eta horregatik, beti kontuan izan beharko dugu baita ere hori. Orduan, hori da bizkala pasaldu nahi zuena. Egiten ari gerana ze arazo dituen, bai alde batik, bai bestetik, eta orain nire ondorengua bizka bat kontatuko dute. Ezkenean, esperientzi zuzena bezalakorik ez dagolako horrelako gauzatarako. Besterik gabe eta hori. Galdera dira den dauzu, Norbait galdera igualdin badela, inakintzako. Hori. Bi galderatxo. Bata, aipatu duzu nola hildotzaren tratamendu bat espezien babestekoak batera zinak zirela, eta bi lege horiek, eta horregatik sortu zen izkanbila eta debekatu zen han jartzea zeako maioetan. Galdera da, orain urteak pasa ondoren, beharrezkoa zen, denbora hortan dudarik gabe, baina orain jakinda, privilegiek behi pasa ezin dira zarrazki jaleei ikusi alda kasuren bat kutsatu dela. Eta bigarrena, zain porteraren aldaketa nabarmena jartzen dezu hori izan zela eta erasoak eta porteraren aldaketa. Guk amaran ikusi genuen zai bat balkoi batean, adibidez, Isabel Bigarrenian. Gauza horiek nabariak ziren. Eta han egun zen denbora bat, denuntzia zalaketak, hartzaienak, eta teknikarien iritziak ezberdinak ziren. Zaiek ez dute erasotzen eta hola egon ginen urte batzuk. Tardatu zuten
onartzeko hori, zergaitik izan zen hori, nire ustez, Bueno, ganaduen kasua ez da bakarrik beraiek kutsatzea, ez da ezagutzen beraiek kutsatutakorik. Azkenean, sail baten fisiologia eta gurea desberdina izan daiteke. Orduan, arazoa etzen espezie hauek edo sarraski jalea kutsatzea, baizik kutsadura hori berriro ere gizakiarengan bueltatzea edo ganaduarengan bueltatzea, hori da arazoa. Orduan, kutsatutako edozein zati hilotzak usten balia, o usten bazian, beti arriskua onditzen zen, horregaitik erabaki zen denak erretibatzea. Orduan, erretibatzea gauza bada, eta beste bada, horitik bizidigenak abertze egiten dute. Orduan, bazpa ere eta osasun arazoak tartean daudenean, neurriak normala edo ez dakit. Hala izaten dira normalean, hori, hartzen da, txakurra hil eta rabia bukatu da. Hori da. Eta gero bestea, hor ere ez da ez zubila eta ez beltza. Zan nahi dut, putriak edo saiarreak edo augatzak edo zaizuria berdin zait. Sarraski jaleak dira. Ez da arrano bat. Ez daukate, zan nahi dut, ez saiarre batek eta ez hamarrek eta ez eunek ardi bat, kondizio honean, osasun honean dagoenak, ez daukate zer eginik ardi horren aurka. Ez daukate ahalmenik hori akatzeko. Orduan, noraino iritsi dira, nik dakidan ez behintzat, gehien bat, arazoak izaten dira, adibidez, jo dezagun ardi bat, behiak eta txikienekin erigen, ardi bat, horre gelditzen dela, zerrizko batean, zerbait egitik mugitu ezin da, horrelakotean izan dira, erasoak. Edo, batez ere, erditzea beti denik, izan da, momentu, oso, arriskutsua, eta ez dakit, beste espezietan ere berdin ematen da, eta kasu hauetan ere, hortxe, zaurgarritasun hori hor dago, oso zaurgarriak dira espezieak arditzen ari dienean. Eta portaera aldaketa batez ere, eta ez horre bakarrik, bezik, orokorrean hori ikusi da adibidez ilostegietan. Lehen eozein eta kanpoan ere, ganadu bat, egon zitekeen, egun bat edo bi, butreak, hauntza jun aurretik. Orain askotan ez da hori ematen, baizik eozein ganadu hilda dagoenean, ordu bete barru edo lehenago, handia, askoz bizkorrago guten dira. Lotxa bastante galduta, galdu eginda kasu zeretan. Zure esagozuna dena dela, hemen amaran azaltzen dienak eta hori normale esaten dira gazteak. Gazteak, kabietatik atera, eta, askotan, eta ezken urtetan eman da, gozek baita ere, gozek izan dira, eta horregaitik, eozein lekuetara jun. Balkoi batean azaltzen dira, horre azinen pelukeria batean ez dakinun, eta horrelako gauzak, ugaritzeakin batera datoz. Gertatzen dena da, pentsatzen dugu hori, putreak mindian behar dutela. Baina orain donostian gaude, baina Bilbon, eozein egunetan gaur egun Bilbo gainean ibiltzen dira. Garai batean etzidan horrela ikusten. Eta Bilbon inor ez da konturatzen, baina hemen basarri inguruan adibidez lehen belardietan eta esola gainean jarrita edo lehen etzian ikusten horrelakoak, hori da aldatu dena. Horren alarma sortzen du horrek, gizartekiko, eta nahikoa da hori eta bi notizia eta lau gauza, esateko hemen behaldiko gauza gertatzen ari dira, ez da hainbesteako ere, baina bai eman da holako portaera aldaketa hori. Bai? Beste galdera badakau? Saiaren kontuari nola ekiten zaion perspektibatik. Gaur egun
esan dezagun, kudeaketa neurri nagusiena da, zuk aipatu duzun bezala, gorputegi hauek eraikitzia eta horrekin animalia hauek bazka eduki dezaten, da horrela populazio esan dezagun kopuruaren aldetik osasuntsu bat lortziarren. Esan nahi dut. Hori da batez ere animalia hauen babeserako eta konservaziorako hartzen da neurri nagusia. Bai? Hortan ados zaude. Bai, ala ez. Ez? Bala. Zu pentsatu horrela planteatu duzu hemen, eta ez duzu bestelako neurririk erakutsi ustezko plan horren baita. Eta nik horrela jaso dut informazioa. Neurri horiek orokorrean estaduan horrela izaten dira, eta animalia hauen babeserako hori izaten da neurri nagusia. Bale. Kontua da, neurri horiek datoz garai batean populazio espezie mehatxatu hauen populazioak oso baju zeudelako, eta animalia hauek mendian bazkarik etzokatelako. Alegia, basa fauna, beraien bazka izan daitekeen basa fauna hori ez zegoelako. Bale? Gertatzen gana, azkeneko 50 urteetan basa fauna horrek sekulako hemendio jasan duela. Bai? Hortan ados egon zara. Kontua da, kontuaz espezialista ez naiz, baina nire galdera da. Sustatu beharrean populazio hauen, hau da, sarraski jaleen populazio lagundu bat, bai? Gutxi gara bera, gizakiak petrolioarekin daugen, harreman berbera sortu beharrean, planteatzen dute teknikariek itzultzea nolabait jasangarriago edo sustengarriago izango litzateken sarraski jalen populazio batetara. Alegia, mendiak eskaintzen duen araberako populazio bat sortzera, hori bislumbratzen da bere horretan, edo planteatzen da, edo inok planteatzen du horrelakorik? Bueno, nik hori, izan dukena, nik gaizki esplikatu nau, nunbait. A ber, 2000 batean, Europako neurriak hartzen hasi zirenean ganadua erretiratzeko, ikusi zena da arazoak zeudela, batez ere, babestutako espezie hauekin eta beste batzuekin. Orduan, pausoak desberdinak izan dira, eta lehendabiziko pausoa bai izan zela baimentzea iloztegi batzuk, eta kondizio batzutan iloztegiak. Eta pentsatu zen gainera hori zela soluzioa. Hori zela soluzioa. Zer gertatzen da, iloztegiak batetik leku konkretu batzuetara azkenean ganadua hauntza eramanin behar dela, gero bai eskatzen dutela kontrol neurriak azkenean gastu handia eskatzen dutela. Eta beste batetik, hori Pirineoan adibidez urratzaekin ikusi dena, eta da espezie hauek edo animalia hauek ohitzen direnean horrelako janari iturri konkretu batzuetara eta gaine ugariak zabaltzeko ere ez dutela horrelako behar handirik izaten, eta hori pentsatzen da izango dela uhatza gehiago zabaltzekoren arrazoietako bat. Orduan, orain planteatzen dena ez da janari eskaintza iloztegi hauen bidez, baizik eta lehen gora pixka bat bueltatzea. Era kontrolatu dagoa nahi badu. Baina, ikusi ditugun, mendi guzti hauetan behintzat, ganadua hiltzen denean, mendian hiltzen denean, edo kanpoan hiltzen denean, bertan usteko aukera ematea. Orain legez egiterik ez dagoena. Orduan, oinarria ez da iloztegia. Baizik, eremu jakin horiek zabaltzea, izendatzea, ganaritza estensiboa, ahotzentza estensiboa dagoen lekuetan, hor elikagaik izan. Hori alde batetik. Eta gero bestetik, hemen bi gauza daude, garbi dago espezie batzu, basatiak, basurdeaz, esanik ez, orkatza, oreina, ugaritu, sarrioa beha, ugaritu egin diela. Zer gertatzen da? Espezie hauek gehienak, eta ugaritu gehienak, basoko espezieak direla. Basoa, lehen esan dugu, basoa, nire barik esan dena, zabaltzen ari da. Hala da. Europa mailan ematen da, Euskal Herri mailan ematen da. Basoa zabaltzen ari da, baina basoa zabaltzea esan dugu baita ere, leku irekiak utxiagotzen ari direla.
Alde batean uzten baditugu landalurrak, larreak eta sastrakak eta desagertzen ari dela. Eta claro, espeziearentzat derrigorrezkoa da leku zabalak, leku irekiak izatea. Bestela ezin dute ez janaria bilatu eta ez janarira iritsi. Orduan, kasu hauetan, espezie hauen kasuan, basoko espezieekin elikatzea edo elikadura hori bermatzea oso zaila. Ez dut esaten ezinezkoa denik, baina ez dela egokiena espezie hauentzat. Pentsatu milaka urte daramaztela ganadukin. Orain Afrikan ikusten ditugun saioiek, gazelak eta horrelakoak, hemen ere, zen aurrian, baina antzeko zerbait izango zela, nolabait ganaderitza hasi edo abeltzaintza hasi aurretik. Zerbait antzekoa izango zela abeltzaintzakin gertatu zena, beste gauza askoen artean, hori leku zean gertatzen zuena, ezkenean, basoaren kaltean, leku zabalak, larreak eta belardiak eta zabaldu egin diela. Eta hori du, aprobetxatu dutena baita ere espezie hauek ugaltzeko, ugaritzeko. Orduan, baina ze esan nahi nuke honekin, ezkenean ez dela bakarrik espezie basatiak, bertako animalia kabalak edo hazienda ere izan daitekeela eta ezkeneko 1000 urtetan funtzionatu duela horrela, ezkenean sistema hortan beharrezkoa den elikagaia bat bezala. Eta nik uste hori ez dela gauza txarra, pentsatzen dira.